Nik interkooperazioetaz itzengo dut, baino zentratuko naiz batez ere, eta jake pildorak eta eman barritugun, eta adibide oso zehatzak eman barritugun, elkartasunean. Ikastolen arteko elkartasuna nola bideratzen dan, zergatik, eta bizkat, adibide pare bat, nun benetan ikusten da, edo gure ustez bentsat, garbi ikusten da, hori eguneroko funtzionamentoan egiten dugula. Horregatik hemen zer dan baino, kaso honetan zer bideratu behar dugun interkooperazio bezala hitzaldi honetan. Alde batetik taldea. Talde esaten detenen da interkooperazioa, eta hor zentratuko naiz, ikastolen arteko interkooperazioa. Ez gaudela bakarrik. Interkooperazioa ikusteko, elkartasuna adierazteko eta gauzatzeko printzipio oso garbi eduki behar dugu. Ez gaudela gu bakarrik, ez gehala mundu aparte bat, mundu zehar eta mundu barrun kokatuka gaudela, eta gu bakarrik ez gehala ezer. Oso gutxi gehala, ez balin behar kontatzen, aldamenekoekin. Eta hori esaterakoan esaten den gaina, ez aldamenekoekin nahi laguntzeko, baizik eta hartu eman, etengabeko hartu eman bat egon behar dalako. Ezin da izan interkooperazio hau, aur guain iten dut, bihar ez, hemendik urte betea bai, ez, izan behar da etengabeko prozeso bat. Eta gainea prozeso hortan eman behar dela nolabait bi edo gehiago, norabideko prozesoa, ez? Gaur nik emango dut, jasoko dut, baina bihar, alrebez, nik jasoko dut edo emango dut. Eta gaina esan behar dut hau, ez dagoela lotuta, ikastolen kaso honetan, ez tamainoarekin, ez egoera ekonomikoarekin, ez edozein momentun, edozeinek eukidezake, hartu beharra, edo eman beharra. Eta adibide bat jarriko dizuet, atentzio dituzielako, ikastola txiki bat, azken urte hauetan laguntza asko jaso duela taldetik, ikusten da gainea, guandio jarraituko duela, baina hango persona batek ikusita beste ikastola baten arazok bazerela, bere administrazioa emateko eta esan zuen, nik ezin dut gehiago egin, baina konpromiso hartzen den nire orduetatik prozesu hortan laguntzen. Eta beak ematen du idana. Oso txikia da, eta behantzako bada esfortzua, eta beste ikastoloi oso txikia da ikastolentzako laguntza bada. Horrekin, esan behar dugu, posible dela, edozein momentun, edozeinek eta edozeinentzako. Horrekin notuta aurreko egunean, zaitu nuen ideia hau, solidaridadean oinarritutako konpetibitatea, alegia. Gu izango gea kompetitibo, gu gingo ditugu gauz asko, baino ez balin bagea oinarritzen, solidaridadean, besten, elkar lan hortan, ez dugu, gauza mundirik, ez dugu ingo. Biliko gea, momentu batzutan, pauso batzutan, baino geroa begira, etorkizuna begira, ez degula hori ingo. Eta gaina konzeptu hauek, gure euskal gizartean, ez bakarrik ikastoletan, nik uste gure gizartean oso errotuta daude. Eta nola hau gea gauzatzen hau. Eta hemen ere ideia bat zangoet, ez daukela, zer ikusirik izaera juridikoarekin, honekin zer esan edeun, hau betidanik aplikatzen nahi gehala ikastoletan. Ikastoletan askotan bide arrebes egin degula, ez? Ujungea aplikatzen printzipio batzuk, berdin zitzaigun izaera juridiko geneuken, eta azkenean gero, denborarekin, efektibamente, konturatu gea, izaera juridiko batek, zeuzkela gu aplikatzen nahi ginen ezaugarri horiekin, ez? Eta hori da, betidanik eukidegu izaera bat, eta bezant ibilbide bat, ez? Eta honekin ere, esan nahi dut, ez ikastola guztik, efektibamente ez diela kooperatibak, kooperatiba guztik ere, nahiz erakaskuntzako izan, ez diela ikastolak, eta printzipio guztiak ere
oso era ezberdina ematen dela, bueno, segun ze ikastetxe dan, ez? Horrekin kooperatibismo hitzak edo izenak ez dioa eta ez digula ematen bueno, printzipio horien, ez duela ziurtatzen printzipio horiek aplikatzen dienik, eta printzipio horiek aplikatzen badie ez dauke zergatik, bai egokiagoa dela, ze printzipio horiek inguru ustez importante dela, kooperatiba izateak, ez? Eta momentu honetan, bueno, bi adibide horiek jarriko ditugu, ez? Nun edo nola aplikatzen du, ze adibide jarri dezakegu. Bueno, nik uste azken 25 urte hauetan badaude bi adar garbi adierazten dienak, eta bueno, ikusi leikela printzipio hau kooperazioa eta elkartasuna batez ere aplikatzen dira. Alde batetik personalgoarekin, eta bestaldetik diru laguntzekin. Bai esan behar dugu ere, ikastoletan elkartasuna aplikatzeko badaude printzipio batzuk eta importante dinak baita ere. Eta bada, elkartasuna ez da karidadea. Elkartasuna egiten dugu ez da, pobrecito, laguntzen dizut, eta punto, ez. Elkartasuna izan behar du, elkarlan bat, eta egiten balin badu zerbait bestearekin, hor ere baldintza batzuk jarri behar dira. Eta baldintza horiek bete behar dira. Hori importantea da, konzeptu hori, eta hori ikusiko dugu zergatik eta nola egiten dan. Eta elkartasuna ez da behin betirako aplikatzen den prozesua. Eta zer esan nahi dugun horrekin? Bueno, elkartasuna bai, beste batekiko edo batez ere jasotzen duena momentu konkretu baten izan behar die, baina hori ez da urtero errepikatu behar dan zerbait. Horrek epe muga bat eduki behar du, eta momentu baten bukatuko da, jasotzen duena gero beak ere eman beharko du, baina hori nolabait fetxa de caducidad egin eduki behar duela, eta evidentemente bi norabidetan funtzionatzen duen printzipioa da. Lehen komentatu dugu, momentu baten nik jasotzen dut, baina urrengoan eman beharko dut baita ere. Eta lehenengo adibidea nun ikusten dugu, alde batetik personalgoarekiko elkartasuna. Eta honek, esplikazio txiki bat eskatzen du, zen egia da, elkartasun guztik ematen die, edo adibide hauek beti behar batetik etorri die. Ez da, guazen, hemen elkartasun bat adierazteko, ez, hoi beti etorri die momentu konkretu baten, behar batengatik, eta momentu honetan indarren daude baita ere, baina igual hemendik 5-10 urte ez daude eta beste behar batzu daude eta beste gauza bat egin behar degula. Hemen behin betiako ez dau ezarrez, pixkat komentatu behar deguna. Eta orduan, hemen personalaren elkartasuna ikusten duzu, hau kokatu behar dugu, 80. hamarkada hasieran, publiko-pribado eztabaida famatu hortan, 80. hamarkadan ikastolak hazten ibili ziren, baina 80. hamarkadan bai publiko-pribado eztabaidan eta baita ere jaiotze tasa jaitsiaren indartsuarekin batea, etorri zen krisi larri bat, gela jaistea, prozeso bat, nun ikastoloi bintzat, bi faktore horiek elkartu zitzaizkigun. Egoera horren aurrean, bi jarrera egon ziren. Bat, egon zen alde batetik Eusko Jaurlaritza, sindikatuk, hezkuntza itunduan beste patronalak, eta sinatu zuten, egin zuten akordio bat. Eta akordio zen, zentrozen krisis ditutako akordioa, oinarrizko ideia zezan, ikastetxe baten gela galtzen baldin badie, hor diru funtsa bat sortuko dugu eta kaleratuta izango dien langile horientzat, diru bat jarriko dugu. Akordio hortatik ikastola bakarrik geldituko ginen kanpon zergatik. Guk esan genuelako aldala bentsat inor ezala kalea jungo. Eta hortarako tresna jarri genuen martxan. Tresna jarri genuen martxan, nun
ikastola baten, estudente baldin mazien, gela murrizketa baldin mazegoen, beste ikastola baten egongo zan, eta ala suertatu zan, irakasleen langileen beharrak, eta orduan, ikastola batetik bestea pasatzeko noren mekanismoa jarri genuen. Hala ere, eta lehen komentatu dugun bezala, principio, hola dago, hasieran, egia da, momentu honetan nahiko araututa dago, baina, hasierako urtetan bintzat, improvisazioz ibili ginen, baina bai oso garbi ikusi genuen hor, arau batzuk jarri baztiela. Alde batetik, jaso bar zuen ikastolak beak, esan bar zuen ze irakasle, ze perfil behar zuen, eta eman behar zuen ikastolak, esatu zuen, nik irakasle hauek dauzket, eta zuk aukeratzen dezu zein dan nahi desuna. Alegia, pixkat, ni bialdu behar bali maet, seguraski, igual nire irakasle hobena jungo da horrea, pues ala izan behar da. Jasotzen duenak nola baitoi ziurtatu behar du. Eta lehenengo urtean froga bezala joaten zen bere ikastolara. Beste ikastola hortan, froga egiten zuen, eta efectivamente ikusten bali zuen egokia zeuken, egokia zala, usten zuten jarraitzen zuen betirako ikastola hortan. Eta hau zergatik esaten dugu, hasierako urtetan, gauza horiek ez genituen ikusten, eta bai gertatu zitzaigula. Dauket hemen bat, una piedra en el zapato, bialtzen dut beste leku batea, ez? Eta horako gauzak, personagia danok, eta tala da, eta guri artean ere elkartasun hori dago, baina azkenean personagean neurrik talde gere, talde personak osatzen dugu. Eta horako gauzak gertatu zien, eta segurazki gertatuko die. Ez gara ere inozentek izan behar bizitza honetan, hori jakiteko gauza guzti hori pixkat beti arautu behar die eta jarri behar die baldintza batzuk. Eta horrekin batea ere, ikastola guztiek, beharra zuten ikastola guztiek, inork ezin zuen zebat, kontratazio bat egin, haiketa zerean soberakin guztik, estudente guzti, horiek birkolokatu arte. Orduan, alde hortatik ere, jaso bat zuten ikastolentzako esfuerzo bazan, askotan, danok ezagutzen dugu, ez dakit zein, behin-behineko kontratokin ibili da, ez dakit zer, ezagutzen den, nahiago dut hemen jarraitzea, gauza horiek ere bizitzan ematen die. Baldintza zan, inork ezin zuela kontratazio bat egin, haiketa, estudente guztiak zehatu arte, birkolokatu arte. Esan behar dugu honekin, 85-etik ona, gure ikastoletan, estudente bakar bat ere ez dela egon. Inor ez dela kalera jun gele murrizketengatik. Eta alde hortatik, arro gaude, horrek suposatu du, esforzo bat, hortarako talde bat dago, urtero, biltzen dana, kriston lana dana, ikastola batekin hitz egin, langileekin hitz egin, ez dala gauza bat bi egunetan, hemen oso arrez planteatu dut, baina prozesu hau 2 hilabeteko prozesu izaten da, eta normalean, persona dauden tartean, beti gogorra izaten da momentu batzutan, ez? Baina, alde hortatik, ondorio bezala esan behar dugu, akordio hau oso ondo funtzionatu duela, eta lehen komentatu dudan bezala, inor ez dela kaleratua izan, gele murrizketengatik. Ikusiko dugu, hemendik aurrera, gai izango gean, hau mantentzeko, ez? Berriro ere beste krisi sakona dago. Eta beste puntu bat, edo beste adibide bat, elkartasun kutxa, gure ustez ere importantea da. Hau 92 inguruan sortu zen, jarri zen indarrean, eta egia da, honen sorrera ere badauke ez, argibide bat, eta da, garai hartan, Armentia Gasteizen nahi genuen ikastola berri bat sortu, zegoen dirurik, haiek ez zegoen dirurik, nola egiten dugun, administrazioak etzun laguntzen, inolaz ere, hori gauzatzeko, eta esan genuen, administrazioak ez egiten gu gingo du. Eta gu egiteko, lehenengo gauza, dirua behar du, eta garai hartan, 5.000 pesta jartzen ziren,
umeko eta urteko, eta ikastola guztik behartuta ziren diru hori jartzeko. Horrekin, zuek ideia bat iteko, urteko ekarpena 100 milioi peseta, ziren, garai hartatik 1 milioi peseta, eta, bueno, puntu importante izan zen, horri hasiera esateko, ez? Lehen esan dudan bezala ikastola guztiek egin behar zuten ekarpena. Ezin zen, inork ezin zuen esan nik diruik ez dauket, galera dauzket, berdin da. Jende guztia jarri behar du. Eta hau ere, dago oso bat netzako importantea dela, elkartasuna esaten degunen, eta bar, gu behintzat ez dugu elkartasuna ulertzen, eta ekonomikoak kasu honetan, soberakinak baldin baduzket, benefizio baldin baduzket, eta benefizio baldin baduzket, haibaz, ematen diot, ez dakit zein edo benefizio horietatik ez dakit zenbat. Gure ustez, elkartasuna interkooperazio horrekin lotuta baldin bada, izan behar da zerbait estrukturala. Izan behar du zerbait gure ADN-en sartuta dagona. Eta horrek esan nahi du, kasu honetan dirua baldin bada, gure aurrekontuetan hori sartu behar degula. Kopuru bat. Kriterio hau izan lehik guk egin dugu kriterio hau, badakit hau beste industria maila eta zailagoa dela, baina argi uki behar dugu interkooperazio elkartasun hortarako guk diru partide bat uki behar dugula, importantena da gero hori zertarako behar dugu. Bueno, eta ez da kritikatzen gatik, baina askotan, kooperatibak, benefizio, eskarak egiten ditugu, eta honi 3.000 euro, honi 2.000 euro, eta honi 10.000 euro. Oso ondo, baina nik kooperatiba bezala, kasu honetan guk talde bezala, ikastola bezala, ez dugu jarri zein dan gure helburua, zertarako nahi dugun, eta zer bultzatu behar dugun honekin, ez nola laguntzen dugun horrekin. Gure ustez honek bai egin dela, eta horrekin junda egiten, ez? Egia dare, hasiera baten, behar hori zehola eta ez genuen arautu, eta denborarekin ja junginen pixkat, arautzen, jartzen zintzu dien baldintzak, eta bar, ez? Orduan, zein dan, elkartasun kutxaren sedea, azkenean da, finantziaketaren bidez ikastolen helburu betetzen laguntzea. Jasota ekarpenak, hortaz, proiektu bideragarri egiteko ikuspegia hartu behar dira. Orduan, helburu nagusia zeintzuk izan ziren, azkenean, ikastola berriak sortzen laguntzea, dagoeneko sortuta dauden ikastoletan, aktibitate estrategiko berriak abian jarri eta garatzen laguntzea, inbertsio estrategiko berriei ere aurre egiten laguntzea, eta tokian tokiko ikastola eta eremuetan ikastola taldearentzat estrategikoak diren lerro berriak sortzen laguntzea. Azkenean, nundi sortzea, guk jarritako helburu horietan, administrazioak ez du laguntzen, eta azkenean guk egin behar dugu. Eta guk egin behar bali madeu, denon artean jartzen dugu egiten dugun ekarpen bat, eta ekarpen horrekin laguntzen dugu. Zeintzuk dien funtzionamentaroak? Oso laburtuta esango dugu. Alde batetik, taldeak jartzen du dirue, baino dirua jasotzen duen ikastolak nolabait hiru, guain momentu honetan hiru baldintzak bete behar dugu. Alde batetik, kontuen ikuskapena ikastola taldeak esartzen duen etxarekin, alegia, ez du balio nik auditoritza bat iten dut ez, taldea jartzen du auditore bat, eta horrek auditartzen du zure zenbakik. Da, lehenengoa, eta bigarrena proposatutako bideragarritasun plana beteko denaren konpromiso idatzia. Alegia, lehen esan, bai, oso gaizki zaude, baina hola jarritzen bali mazu, gaizki jarrituko dugu eoten, urrengo 50 urte hauetan. Orduan guazen, bideragarritasun plan itea, guazen ikustea, zein dan, Google lagunduko dizuegu, urte bete, 2 urte, 3 urte, 5 urte, egingo dugu plan bat, baina hori bete behar dezu. Lehen esan dudan bezala, hau, beti diru ekarpen horrek euki behar du epemua bat. Bestela, aurkituko gineake, oso ondo, oso solidario geha, 800.000 euro urtero, baina 800.000 euro hauek
urtarrian baten gastatuta daude. Ez di esertako balio ere. Izan behar du, beti zerbait aldatzen dijoan. Bukatzeko, eta ja pixkat, adibide bat edo ikusteko, honek ze suposatu duen, esan behar dugu, 20 urte hauetan, gutxi bera, 16 milioi euro banatu diela, eta 16 milioi horietatik zehazkan 2 milioi euro jundie, gutxi bera, Nafarroako ikastolentzat 2 milioi terdi, Arabako ikastolentzat 3 milioi 700.000 euro, Gipuzkoa 2 milioi eta 900.000 euro, eta besteak, Bizkaia 5 milioi eta 200.000 euro, eta beste bak, proiektu txiki batzuk, 277.000 euro undiela, ez? Jarraitzen dugu horrekin, jarraituko dugu horrekin, baina, gure ustez bentsat, arro gaude, uste dugu bentsat oso movimiento eta oso talde gutxi daudela olako ekintzak egiten dituztenak, eta, hau edie dauzkagun adibidek. Bestik ez.